Bueno, arratzaldeon guztioi, mila esker etortzearren eta gaurko hitzaldiari hasiera emango diogu. Gaur hemen Jesus Tapia, Arantzadiko arkeologoa daukagu hemen eta bileraren hitzaldiaren helburua izango litzateke bai 2016garren urtean egindako Gizaburuagako trikuarrian egindako induzkete lanen berri ematea eta aste hontan hasi diren lanen berri ematea ere, hortarako egokiena Jesus Tapia izan da Manu Zeberiokin batera, lan hauek egin dituena eta noski zela ez ba Bolonderresen laguntzaren bidez eta eskerrak ematea nahi diet nire aldetik ere Bolondres lanak ibili diren pertsona hauei. Eta, bueno, gehiegi luzatzeke eta azken finean nik usteo danok irrekitan gaudela pizka jakiteko zer aurkitu duten, ba, gehiago luzatzeke, ba, Jesus Tapiari emango diot hitza, eta berak ekarritako aurkezpen honetan ikusi ahal izango dugu aurkitutakoa eta etorkizunari begira eman beharreko pausoak induzketa eri dagokionean. Jesus, zure da hitza. Aurrean mesedez. Bueno, ba, hasi baino lehen, ba, eskerrak eman, zoralutzeko dela eta eta zeu kobratzi hau, Vale. Vale. Bueno, hasieratik eskerrak ematea, tokatzen jo nahi, alkatiai, zoralutzeko dela eta BGSai eta bueno, nola ez, pues launtzen gaituzten voluntario guztiei, Jo, bigarren puntua ikutu nahi detena da, hau ez dala izango itzaldi tekniko bat, bezik eta ez da didaktikoa ere, laun arteko zabalkuntzako zea bat. Osa, gure nehasmua da, pixka eta saltzia nola sartu gian tema honetan, zein dan tema honen garrantzia, ez bakarrik Gizaburua tumulua zanak ego sartuko geha hortan, Gizaburua tumuluan garrantzia, bezik eta karkate irukutzeta eta agreburu baino di juan kordal guzti horren garrantzia zein dan, eta bueno, pues, esplikatu pixkat zergatik nahi gian egiten nahi gian, eta zein da kampainoetako pues, perspektiba, zein dan pixkat helburua. Ni katxarruekin nahiko kaskarra nahiz, hasi pazientzia pixkat eukin. Bueno, hemen txe dezue pixkat kordal osuaren, mendilerruaren ikuspegi orokor bat. Hori zarri ditutola gaizkin marrastuta, baina simple eta erraxa gurenditzeko simbolo batzuk, txapela moduko konkortxiki joi dia tumuluak, bestela txabolan itxurako bestia dia trikuarriak, eta geho, pues, hor zutik dauna, hogi barra bat emate duna, hoi da menir edo zutarri bat. Ba, lerro guztien ezagutzen dira, mendilerro guztien ezagutzen dira, pues, uste eta masei o amazazpi, elemento. Gehiore ezagutu izan dira, baina batzuk pues, ere txita esan dira o desagertuen dira, beste batzuei pista galdu zitzaion bere garaian, eta horren atzetik gani dugu era kampainantan ere bai. Baina dana da, oso multzo interesgarria izan dau, ez guen dela urte batzutatik ona, baizik eta oigarren mendearen hasieratikan ona. Hain zuzen, Barandiaran, bere apaizgintza ikasketak eta zebukatu zitienean, bera bazauken interesa etnografian eta kulturan eta ondarian, miraz behatzireun da, mazazpin uste eta zizala trikuarri batzuk eta zeik ikusten, Santelmoko zuzendari jangana joan zuen, Pedro Manuel Soraluze gainea, izenekua, eta arek zantzion Arantzairekin, doktor Arantzairekin jartzeko harremanetan. Orduan elkartu ezagutu zian, eta azizan, talde interdisziplinar bat osatzen Euskal Herriko historia, aurre historia, historia aurrea aztertzen. Ba, handikan gutxira, mila behatzen da, hogei, garren urtean inguruan, pasazan detailak zituen zautzen zergatik eta zertako, baina mendikan pasazan akabaren deran, zituen batzuk, eta urte hortan bertan, eta urrengo urtean, mila behatzen da, hogei, eta baten bitartian, azizian, esplorazio batzuk egiten. Esplorazio horiek izan dira, batzutan miaketak eta beste batzutan induzketak. Eta denera, hori gaina oso talde zorrotza zan, garai hartako metodologia jarratzen zuten, hori kontuan eduki behar da, baina lurrak galbaiatik baetu egiten zituzten, pieza txikik eta zeak aurkitzen zituzten, lepoko aleak eta horrelako hauzak, ez bakarrik pieza hondinak, bezik eta txikiak ere aurkitzen zituzten. Eta bat az angeologua, beste antropologua eta beste etnografoa, Arantzadi eguren
eta baran jaren, eta lan ikeragarri jain zuten. Ez bakarrik eskatu zituztelako, aurkitu zituztelako 16, bi urteko epe batean, baizik eta gainera, emaitzak zitun argitaratzen zituztelako. Eta ordo, argitaratzen hori, pues, exploración 16, 16 dolmenes en el... izena jarztioten la ruta de los dolmenes justo reatikan, kordalo zuan, amasei, aurkikuntza inzituztelako. Baina lehen esan dedan bezala, ez zituzten guztiak eskabatu, industu, batzuk miatu, o azaletikan registratu, eta bai gehienak industu inzituzten. Hemen ikusten dira, bo, bueno, giza burua, iruila, atxorin txiki, atxorin azkoin, danetikan bado pixkat. Eta zein da, bueno, zutarria argi dago zer dan, hau da, lurraldian o paisajean egiten dan marka moduko zeo zer, bere esana zehatza ez dugu ezagutzen, baliteke balio izana, ba, omenaldi bezala, abisu bezala, seinale bezala, edo mugarri bezala, badauka, ez ba, bere erainkuntzaz gain, bere itxuraz gain, badauka beste nolabaiteko eduki simbolikoa edo transmititzeko ez dakigun zeo zer, pues, lurraldetasuna, abisua, zeo zer magikoa, esan nahi zehatz ez dugu ezagutzen, baina baki zutik jartzen zielala oik, hortikan pasetzen nahi, zeo zer esateko, o abisu emateko, o hartarazteko. Geho, bigarren monumentu forma hori, txapela moduko konkorroiek dira tumuluak. Eta askotan aztuten ditugu terminoak, eta zeak, tumulua ez da paisajea daukan konkor forma bat. Tumulua da berez, sepultura bat, hilobi bat estaltzen duen egitura. Bestela, ditu konkorra, edo menditsua, edo morkarrila, hone ez onbezela. Baina tumulua bakarrik erabiltzen dugu, zehazki, arkeologian, sepultura tapatzeko egiten den konkorrari, harri edo lur multzuari. Ba, bueno, barandenek eta horiek, horretu zuzen, tumulo asko. Eta zein da, orduan, diferentzia tumulua eta trikuarri baten artian. Trikuarriak ere izaten dute tumulo bat. Baina asuntua da, trikuarria dela sepultura kolektibo bat, hilobi kolektibo bat, neolitotik hasita eta brontzearaino irauten zutena, eta dira kolektiboak, ez dira tipo bakar batentzako eraikileak bezik eta komunidade batentzako. Ez dakigu zehazki, familiko kide batzuentzako egin den, bakarrik ez dela bakarrik gizonezkoentzako, edo bakarrik umentzako, zen gorpuzkinak aurkitzen dira nian, pixkat danetikan egoten da. Gaztiak, zaharrauak, gizonak, andriak, batzutan umiak ere bai. Ez dakigu gero, danak familie berdinekoak izango diran, edo alderdi politiko batekoak, edo klase batekoak, relazio horiek nola dian, ez dakigu. Eta ez dakigu gizartearen ze porcentaje representatzen duten. Baina bakigu ez dela persona garrantzitsu batentzako bakarrik indan zeo zer, bezik eta asko gordetzeko, edo batzuk gordetzeko. Eta ez dira danak golpian, danak batera sartzen, bezik eta bat hiltzen denean, sartuken da. Beste bat, urte batera, bira, berriro sartuken da. Hau da, pilatuken dira denboran zehar. Eta oso iraupen luzia izaten dute. Ba, bueno, trikuarria da, hildakoiek ez bakarra, bezik eta batzuk, zenbait, hildako gordetzeko egiten den arrizko ganbara bat. Eta arrizko ganbara horrek, dauka gainetikan eta inguruan tumulo bat. Esan nahi, tumuluak baliteke trikuarri baten esatea edo tumulua utza esatea. Hildako bat lurrian zulo batein ua gorde eta gainetikan harri multzoak jartzen badi maio ere, ua ere izango da tumulua. Berez tumuloitzak ez digu argitzen azpilan zer daukan. Tumulua eta ganbara elkartzen degunean, orduan bai izango dela trikuarria. Eta pixat argitu nahi nuen. Ba, hemen pixkat danetikan badeu, eta guain ikusiko, baranderenek nola arkitu zitun, iruilan adibidez, hemen daukazuek karta arkeologikoan, anantzain urte mordo bat argitaratu zanean, deskribapen bat, beko partian daukazu sekzioa, daukazue sekzioa, asko gizatu dute krater moduko zulo bat erdilan, arek jo, askotan guztiatzen geha, imaginatu menditikan gabiltzela, ikustezula hola konkortxiki bat, neurritan eta itxuran, balka tumulo baten itxura. Egi asko izango alda, o beste zozer, o morkarri bat,
Joseakin, nola, harriak entzen da askotan, eta aparte jartzen da, pilatuta, esatea horietako bat izango. Ba, gehienak, egiazko tumuluak eta trikorriak gehienak sakeatuta daude. Hau da, jendia ibili da beti, baserritarrak eta bertako lurran ibiltze dienak zeitun notatze dute, antzemat hartze diote, zer dan naturala eta zer dan gizakiak indakoa. Gioze gizakiak indakoa eta noizkoa dan, hori beste asuntoa da. Baina lurrak lantzeitunak baki, zer dan naturala eta zer dan gizakiak indakoa. Asuntoa da. Bueno, ara gehiago. Horrek balitio zaigu guri askotan muga jartzeko, herrien arteko mugak eta ze jartzeko, lurraldeko marka bezala. Ez? Asuntua da, gizakiak indutela ez diala gu bezalako, kristauak esateko. Orduan gentilak izango dira. Eta gentila zertzakoten, urrea, altxorra, ez da ikzer, eta danak ez badira gehienak zulatuta daude. Hala, aspaldiko kontuan eta legendan eta kondairen gainean jartzen dira, gainako, kondairak eta zeak esotean izango errega baten tumba. Horrek orduan, altxorra izango. Azten dira, idin arruan kontu bak, urrezko kampainan, toprimo pilo bat. Gentil etxe, gentil harri, ez da ikzer, diru zulo, kanpai zulo, eta olako izenak. Eta horren ondorioz, mitoien ondorioz, gehienak sakeatuta daude. Hau da, azkenean tumulua ikusten da, konkorra ikusten da, eta ailatu geha punto bat eta nun eta gu gehiago fiatzen geha baiestatzeko tumulu bat ontzat emateko, zulua baldin baka. Horrek bai, gu baino lehen, gure aurretikan baten bat fijatu inda, ezagutu du gizaki jakindakoa dela, bere memorian ez dala bere kulturakua, baizik eta horretikua, eta urrebila sartu dala. Oseke, askotan egu ere biltzen dugu, kriterio bezala, ontzat emateko eskabazi joan aurretik, izan guan urri asko tumulu bat, edo ez. Ba, bueno, baren erenek, esploratu zituen, minatu minatik egin zituen, eta horitako asko esploratu zituen. Hemen, Irujakoan, zurraluzen da ona, baren erenek, zeramika, eskuz egin dako zeramika prehistorikoak aurkitu zituen, baina beste material gehiago ez. Hor, ikusten dezu hemen puntuazio beltzago bat, onda utxune bat edo zulo txiki bat, eta segurazko bere garaian ere sakeatuta izan zen. Eta hor ikusten dan beste hau, hau da, gambara osatzen duten lauza bat edo, eta gainerakoak galduta daude. Honekin izan ere, barbarian denenek asko aurkitu zituela, asko eskabatu zituela, baina danetan ez zituen gambararen zatiak aurkitu. Horregatik gaur egun, handik mantentzen dira batzuk tumulu bezala, eta segur asko, gure iritziz, gehienak trikuarriak izan. Baina trikuarriak gambara behar du, gambara ez badu zu aurkitzen, ezin dezu esan. Segur asko olako izango dira, baina baina. Ba, adibide bat, Iruilla. Ikusten zaio, tumulua beti planta borobila o borobilen antzeko izaten dira, gambara erdian, trikuarritan badira modelo ezberdinak, sepulkro, korredor, galeria kubierta eta dena, baina hemengoak izaten dira normalian, gambara laukitzu zen formakua edo erdi trapezoidala edo horrela. Hemengoak sinpleguak izaten dira, mediterreno aldekoak baino. Rioxetik gambera eta burgozen talako, antekerako trikuarriak, dira, jesukistonak. Oso komplejuak eta ez da gizera hemengoak, beti izango dira pixkat humilagoak eta sinpleguak, baina bueno. Baina pobriak ez. Bueno, atxolinen beste antzeko adibide bat. Honek dauka bere planta borobila, honek zezilloa falta zaio, baina hemen aurkitzen dian tumulo eta trikuarria, normalian tumulo tamaina handikoak izaten dira. Gure lurraldian oiutako deneako, behatzimetrotik gorako diametroan, behatzimetrotik gorako tumuluak eta asko batzuk altura desintekuak, metroa pasata. Gehienak dazkate zuluak, batzutan izaten da, justu erdian indako zulo borobil bat edo, eta beste batzuk, inkluso, zaten dute, pasillo kanpoaldea, pasillo bat, eta jatorrizko gambaran zatiak eta lauzak, barrenen erorita. Kasu honetan, atxolinen adibidez, induzketa entzan, eta zen, ezer azaldu. Atxolin txiki, tumulua, hau tumulu bezala registratuta do, zen kamaran narrik izan ikusten, egia da, erdiko parte guztia erabat kenduta dokala, eta
han ere, pues, sakeuak danak garbituko ditu. Ez horretu, pues, ugan material, zabalduko ziran, inguruko lurretan edo jakin. Pago bedenkatu, gauza bera, hemen, suarezko piezan bateo, azaldu zen, baina material gutxi. Azkoin, suarezko pieza batzuk. Ezpuruko zabala, hemen bakarri daukagu, atxabaren denek berak egindako krokiz bat. Hau da, ikusi nola jartzen du, pues, W eta E, hau da, mendebaldea eta ekialdea, normalian ganbarak jo sartuko era pixkat, eta nahiz dinean galderak egin eta emostuko dugu. Normalian ganbarak, trikuarriak eta tumulak ere egitzen justenak jaziran nekazariak. Ez ziren kobetako iztariak, paleolitikoak eta azken glaziaziokoak bezik eta garri hortan, hau da, duela 6.000 urte inguru hasi zen fenomeno hori, ordurako ja bertakoak ja animaliak eta lanerek ja etxikotuta zeuzkaten, lurraldean finkatu, horri ez da zen nahi, etxe txabola berdinean pasatzen zutenik urte osoa, baina bai murriztuta zaukatela nola bait, be terrenua, be mugimenduak, terreno zabatian. Ja. Lurraldetasuna ematen ja ordun ja astezala. Oso arrazoi sinple batetik, zu baratzoko lanak. Mendige garbitzen eta lurra prepatzen aste maldin mazea, ez dezu alde ingo. Geldituko zea, ustain arte, eta gero nola pasa, igual inizakezu pues, udako eta neguko kanpamentua goetikan bera mutxu, baina ja terrenoan finkatuta zaude. Eta gaina hildakoa zertzituzu beti leku berdinean. Eta gaina, zuk lurraren jabetza jasotze duzu, zuen hilakoen arbasoen gatik gan. Baseke, arbasoen tunbakin, pixkat aldarrik eto egin duzu, lurraldetasun horren zentzua eta jabetasuna. Ba, normalian, nola jane kasariak diran eta abeltzainak diran, pixkat relazionatu egin da, hilobi erritual guzti horiek, pixkat eguzkilaren kalendarioakin eta lako hausekin. Hau da, neolitotik hasita eta brontzearo ino. Kristorretikan 4.000 eta euren ingurutik, 1.500 inguru arte. Baina informazio gehiago badeu, horten emateko. Bai, irukurutzetan, gauza bera. Oso, ikusten da perfilare bai, diametroan 10 metro baino luzeagoa gana, askoz luzeagoa, eta altura ere potentea dakana baino, erabat zulatuta, eta material gutxi, suarezko pieza batzuk, eta alako gauzak. Keixetan, gauza bera, oso tumula hondi ja, baina erabat ja, eretxita opuskatuta, lausa batzuko lasakabanatuta, eta suarezko pieza batzuk. Keixetako egin jaiparren, koliaren lepoko bat, lepoko ale bat, eta beste zer gutxi, ezur sueltok, eta hola. Kisito egila egon, hemen ja ateazan material potentegoa. Aizkora bat, gara jortan, historia aurrean zehar, gilen erabilidan lehen gaia, gauza muztutzeko, eta metala aurkitu baino lehenago, zan harri mota berezi bat, hau da, suarri ja. Zile, zo pedernala, edo, suarri ja. Eta suarri ja zezan zeio, txispaiteko balio gure. Neolituan, nekazaritzekin batera, harri hori lan dutzen da kolpeka, edo bestela, kolpeka esan dezago. Talia silex, edo esan dezaiona. Neolitokin batera, domestikazioekin batera, etorri zidan beste asmakizun batzuk. Eta horien artian zeramika egitea, zeramika ontziak egitea, modelatzea eta dena. Eta gainera ebai, harria beste teknika batzukin moldatzea. Hau da, lehuntzea. Ez kolpeka lan du, baizik eta ijurtzi lehundu eta eskorak egitea. Eta oso material tipikoa, azaldu da adidez, kisitako egila egon. Eta honek bai imazitxula, material desente. Eskora dundu bat, hainbat suarrezko piezak, gezi punta bat eta ontzi zeramikoen zatiak. Ontzi zeramikoen noski ez dira, beste denbora pasata, haure gaina, emateu, segurasko irauli jango zala, sakeatuta jango zala, ez ondo garbituta, eskerrak, baina seguro, illa seguro, ikututa egon gozala, barranderan juntzeneako. Eta, bueno, ontzi zeramikoak ez dira osorik ateatzen. Oso hauskorra da, eta demoakin poskatu iten dira. Ba, hausia da pixkat, nik gogatzen denez, material gehien eman duenetako bat. Maurketan ere bai, zuarrezko pieza batzuk, giza ezurrak ere bai,
eta lepoko aleak, hildakoak sartzen ziren ostilamenduekin. Pues jantzita zauzkaten larruzko jantzilak eta dena, pues erabat desagertu egiten dira, eta kolaren lokarriak eta ere bai, baina arriskoa dana eta pixkate aguntatzen duena, pues ua mantenduten dana. Orduan badakigu, hildakoa dikuela, pues jantzita daukan zehoz horrekin, eta gainera, segura asko ere bai, pues hiletan egiten zian, pues erritu guztioekin batera, pues jarriko zitzaizkiola, pues ofrenda batzuk, eta gaur egiten dan, bezala. Bamaurketa eta kesitok egila ego, dia material giten eman dutenak. Agerreburuen ere bai, zeramika satilak, gintzezurrak, eta beste askora lehen du bat. Arribiletan, barandiaren pasasaren hortikan, eta bere katatxoa ere intzun, baino zan fiatzen. Zen horrek mugaiten zuen, eta beak esan zuen, hau izangoa mugarri bat. Hoi kanpotikan ikusita eta oin kataina do eta oin ark ikusten da, baina bere garaian ikusten zen lurrek konkor bat eitezula, eta argi hola etzan da, zulo baten onduan, da hombre, ba, izangoa zulua, pues, betiko sakeoa. Harri jatzen da, dolmenen tapa, eta ikusten genuen konkor hori, tumulo izangoa. Are hasi juntzen baranderan, eta ikusi zuen formai konkor hori ez dela tumuloa, eta bereztu forma eta egiazko esan nahia, konkorra da, baina tumulua ez, berez terrenuak olako forma emate duelako, basaltoak askotan olako emuño txikik emate ditulako. Eta geho, behak ikusten zuen, lauza ondi hori ezala trikorri baten tapa, zeren ganbararik etzeon. Ikusten zen zulua zen, zulua. Zenena, ba, segurazko, bueno, guk egindako lanan arabera, gure iritzia eta bueno, gure datu bilatu genituen, eta ikusi zuen zulua zan zutik jartzeko, zutarri hori zutik eusteko zulua. Ze gertatzen da, toki horrek balio zula, balio izan zula, mugarri bezala. Eta garai batetik aurrera, zu paisajian marka bat jarri nahi bezu, toki destakado batean, marka berezi bat beharko ezu. Baina geho, azten dira, istiluak eta eskamilak eta udalerren artean da jaben artean, eta zein dau, eta zein zer, jarri ezagun marka ofizial bat. Ez da, mendiko artetxe eta zein eta jarri, landutako eta berez markatutako zea bat. Baina zein da puntua, harria dontokila. Hor du, kendu harria eta jarri guria. Inork, ez da baidatu ez dezan. Hor du, balio duna da, posizioari. Posizio hori, harria kendu eta jarri beste hori. Barrandaren ekaten zunean, aurkitu zituen, arratzo naxalak, ikatzak, telia zatik eta kareaitz zati batzuk ere bai. Eta da, tipikoa, egitzak ia jarritako, markaren seinale. Harri jo, zein jarri du hoi, eta akto fundazional bat. Hoi mieltxok moitxo zuen, ez da, zein jarri zuen ez. Horretaka, errituak eskatzen guztia. Marka berez, eta horren testu, horren lekuko, gizakiak bakarrik utzitzazken gauzak telazatik, arrotza xalak eta denak. Baguk eskabatu genuen, aurkitu genuen, barrandanek esatezuna, eta horren azpilan beste kapa fin-fino batian, zul hori betetzen, betekinaz askan bi kapa esan dezakegu, bi altura. Gaineko partian arrotza xalak telazatik eta lagako pizak aurkitu nituen, eta fondo-fonduan aurkitu nituen bi suarrizko piezak. Eta hortikan iristen geha pixkat, rekonstruzio hortara. Eta gainera, harri horrek zaukan azpilan ikuste da pixkat, hola, altxatuta da hola, honek azpilan egiten dio urratu pixkat. Eta horren gainean pibotatu inda. Eta geho, zuti jarritzen ean, eta eskaneatu intzen ean, ikuste zan eharki nola azpiko aurpegi hori erabat urratuta zehon. Ba, pibote horren, harri horren gainean pibotatu eta justo ipurdila dator honeaino. Nola baitere, harri jabere gara egin, etzan nintzen puntoren kontra, puntoren gainean, eta hortik gainean pibotatzia erresa zen. Baztertu zen zulotikan, zulua berriz aproitzatzeko, mugarri jartzeko. Hoxe da, pixkat gure burua. Eta jarretu horretik esan behar da, trikuarritan, olako hilobietan, itxuta gaude askotan, kobetan, ondo konservatu iten da, eunak eta larruak eta sokak eta egurrak eta erabat desegiten iten dira. Baina zurra mantendu iten da. Kopetan. Aire zabalian zailagoa. Lurran azidua, erroak eta sustraiak eta
azido humikoak eta denak ezurra janiten du. Orduan, terrenua silizioa baldin bada, are arriskua edo toparriskua, ezurra erabat desagertu egiten da. Ta kare arriskua danean, nola lurra xamurragua dan, baliteke konserbatzia, segun kapa humikoak noaino iristen dian eta sustraiak eta noaino iristen dian. Baina, hobena da, eske terreno basaltikoak ere oso xamurrak diala eta ezurra ondo konserbatzea dela. Horretik, kesetako gehian, marketan eta lokotokitan, aurkitu izan dira giza ezurrak. Erabat puskatuta, ez da izkigu hildakoak ola luze-luze etzan da eta gozo-gozo jarrita, porque gainera horrela ezian lorperatzen. Imaginatu, maio honen tamainako gamara batean, igual sartzen diala 10 persona. Osta egu zenbat, baina konserbatu dira 10 gizaz hemen ezurrak, dana nastuta eta zaitzer. Sartu atxona eta aurrenekoak pixat bastartu, zapaldu eta bestia jarri, eta azkenean bukatzea dena papila batekin, zur guztik gara nastuta, eta horrek ez digusten, jakiten ze pieza den zeinena. Eta nola oso denbora luzian erabiltzen dian, pues neolitiko nazi, eta brontzearo baino, ezin dugu jakin, pues igual tartian garbiketa fasek egin dian, ez zur guztik, bakarri batzuk, eskimena azaldu zait, olako pieza dala tipiko neolitikokua, eta aldamenean brontzearoko beste pieza bat. Ezin dugu bereiztu kapak, bai material ezagutu, baina ez dakigu zein eman, zeldakoa dagokion, kolare ale hau edo gezi punta hau. Baina gutxinez olako terrenuak, bai bakigula, usten digula, bai mentzegula, zurre konservatzen, eta hori oso importantia da. Kutze bakar eta, hause, hori da beste tumulo handi bat, baina tamalez, kuartzo zati bat, baina ez du eman. Esanet, tumulua kanpotikan ikusi, trikuarri jau izango da kristona, eta seguru bakala ez da gizzer, guri aiten zila ditzei dugu, horrekoei ditu zilean bera gara gian. Ez duela garantik ematen, ez duela bermatzen, emaitza honik izango denik. Eta horietaz gain, hori dia konservatzea denak, baina antzulan bat zehon estazio megalitiko inguru, megalitiko berdinean trekutz, erabat zuntxituta daula, eta esan bere garaien induztu, egin zabalko muñoa ere, ere zuntxituta dago, nahasiko guenak, hori konservatu egiten da, baina atzun materialik eman, sabua, gugabiltzan inguru honetan, eta horten saiatuko garela, aurkitzen, pistatxo bat badeu, zeo zer ikusia badeu, haber asmatzen dugu ez, baina sagua atxabaren denek aitatuzun, behak aurkituzun, baina ez zaigu gaur arte referentzi zehaz bat gelditxo jakiteko zehazkin undon. Gehienak bai bakigula, ikusgarriak dialako eta ona jendeak esaten digulako, baina saguaren kasuan bakigu ingurua zein den, baina egitura bere zein den ez dakigu, eta horren atzetik gabiltza, eta haber, biretzen dagoen. Eta gu bezala gizaburua. Eta gizaburua, Baranderan pasazan gizaburua tikan, eta zentzun, tungulo bat. Baranderanek 16 ikusi zitun. Baranderanek, Arantzadik eta Egurenek. Eta arabek izuten, 14 bateo industea. Trekutz ez zuten egin, sabua ez zuten egin, gizaburua ez zuten egin. Zeratik, ikusitako tumuluen artian, erakiz zuten tumulo handitera jutea. Zemat eta handigua, posibual material gehiago emango du, edo informazio gehiago emango digu, eta gizaburua ikusi zuten, eta egila da, gizaburuak azaletik pintaneko kaskarra zaukala. Egitan, bai ikusten da, bai harria planta borobilan daola, lurra gaineko zotalak endu gabe, belarrak endu gabe oso bajua ematen du, eta gaina hola koskak bezala eta zulo bezala ikusten zitzaion, eta lan eiteko eta etekin gutxi ateatzeko, nahi izan zuten, beste toki batzutan, hasi, zer dau, aceptar, eta ordena gaiai beti hobi ditu. Gizaburuak, Barandrenek eta betaldiak ez zuten ikutxu. Eta eskerrak horrei, orain? Hoxen. Garrun, askotan, damutzei gau, belaunaldiko arkeologok, zen, haik pasazian, bere garaian, jo primer, haik aurrena juntzian, eta guri geritzen zaizkigu kondarrak. Baina, kondarren artian, batzutan, aurkikuntza politiak egiten dira, eta hau xe da kaso bat.
Bueno, ba, hoxe da pixkat, gizaburuak betik anikusita, hemen ikustezue, lauki batein da, lauki jambarrenen ez da erabat gelditzen tumuloaren planta. Zozer zabalagoa da, esan nire, lauki jambarrenen da ona, ez dela murrizten lauki jambarrenen agotea, bezik eta hemen digan pixkate sobratzea, atea ikendu hemen pixkat, hemen ja ondo mogatuta dut, hemen gutxura bera ere bai. Ikuste zaio, hau ez da vertikal-vertikala, aurten hartu gitu irudi vertikal batzuk eta hobeto ikusikoa, eta da, bueno, da planta borobilekua, gaineko zotala, belarkapa, kendu genion, eta ikuste dira hemen zulo batzuk. Ikusten da, harri jaberez ez dela harri multzo do azalarmendu natural bat, baizik eta jarritako. Harri jan ez da, harri asko ere, pues, muituta egon. Eta ikusten da ere bai, pues, kaso batzutan, detaila hondioko argazik genetoriko nahez urrenguan, baina harri batzuk no, ez dira hola pilatuta bakarrik, baizik eta nola batzeko antolakuntza ere baukate. Kanpoko partian adibidez batzuk dispozizio radial batian jarrita daude, eta normala. Nahez eta terrenua nahiko laua izan, beti aldapa txiki bat egoten da, eta zumultzu ikiaz baldin bazuaz, dana zaka anotuko zaizu, dana zaldeko zaizu, eta terrenua hondo eusteko, pues, egiten di askotan, hola, piezak postura posizio radial batian jarri, indar gravitatoria pixkate usteko, aldapai pixkate usteko. Eta gero tumulori altura emateko, gero eta gehiago erdiko partera, batzutan, ez dira, eskaileran bezalako zeak mailak ez dira egiten, baina bai ikusten dira, batzutan, eraztun moduko dispozizio batzuk egiten diala. Pixkanaka tumulori altura emateko. Bueno, iaz, hasi ginean pixkat, bueno, ezagutu nahi genuen, hau tumulua zan. Bueno, tumula, bueno, ikustez hau, tumul horret zer daukan. Zuluak eta zeak gainetik ikustez zizkion, kendu genuen belarkapa, eta argiago ikusten hasi ginean, hemen, koskak, horretik antzauzkan egin dako zuluak eta, nola zikuazten. Ba, argi, muntxuta zeuden argi guzti horiek eta lurraketaz garbitzen hasi ginean, bere izten zertzeon muntxuta, zertzeon ondo eutxita eta egitura zarrekuan, eta hasi zanateatzen hemengo lauza txiki bat. Hemen kolorian asuntua da, gainean toldo jarri genulako, kanpon egin gentzun, eta azpikoa lehorra dolako. Hauxe da, entzu zen, lauza hori. Gutxi gora bera tumuloaren erdian, erdiko partian gelditzen dena, eta zen genuen letxez, bale, tumuloa, baina ikuste zaio, gambaran, o gambara pinta haukan, gutxinez lauza bat, orduan jasen dezakegu trikuarri jabalak. Hau da, tumuloak estaltzen du ilobi bat, eta ilobi ja daka gambara, tumuloa, gehi, gambara, trikuarri. Segur asko zentxituta zehola uste genuen, lauza zapalatzik ere ikustezian hemen, eta hasi ginen, gua barrukua induzten. Ja, detaila hondiokin hasi ginen, beti kriterio ezaten da, irizpide ezaten da, jatorrizko posizioan da ona utzi eta muntxuta da ona kendu. Junkentzen, poliki, kapaka, hasi ginen kentzen, hau duena, harria, iraulia eta pasan, eta jo, eta argiko gelditzen zen, lauza bat gutxinez gelditzen zela gambararena. Horri pixkal jarraitu, eta betekin hori, gambara baldin bado, zulua egongo da, gambara espazio guz bat dala. Horren, espazio hori betetzen duen lurra, kapakak endu, asalakak endu, jakiteko hor, fase bat daukagun, o bi fase, o zenbat, o aberze zetopatzen dagoen. Eta hemen jasiz zidan, lehenbiziko pizak ateratzen. Zuarezko pizaren bat, zeramika zati batzuk, ezur txiki batzuk, ezurrak oso txikituta, oso txurik, beste batzuk kolore urdin, gris eta beltza ere, ezurra usteldun dela, ozera jo, azkenean ikusi genuen, ezur gehienak, giza ezur gehienak, argi gelditio zitzaigun hasieratik, ez zialen animalien ezurra baizik eta giza ezurrak, nahiz eta zati txikiak izan, garezurran zatiak ikusten dira, falangi txiki batzuk ere bai, saietz zatiak, eta ni ez nahiz faunan aditua, baina bai bereztetela zer den gizaki jana eta zer den animali batena. Eta kapaka garbitzen joan ginen, eta minik uste dituzue, ontzi zeramiko batzuen baten zatiak.
eta ez erabat sakabanatuta, baizik eta justo gamaraen hemengo partian gehien bat konzentratuta. Hau, hildakua gordetzeko gamara baldin bada, zeratik ez da leku osua aprobetxatzen. Zati batzuk hemen indikana saldu zidan, baina hola, pixkat zabalduta bezala, sakabanatuta bezala gehienak, konzentrazio nagusiena hemen azaltzen zen justo puntu enten. Zeramika zatiak eta gizazur erreak. Eta hemen dakazute, irudi txiki bat, hau da, ontzi zeramiko berdinaren zatiak. Eta, bueno, bildu genituen azkenean berroita mar zati inguru, gehienak ontzi bakar batenak. Gildu zaizkigu beste zati batzuk ez dutela ondo pegatzen, honaiko kompleto do, hemen dikan ikustean aurpegitikan. Ipurdila ontzilean fondua erabat osatuta dago, baina atzeko partiko zatiak falta zaizkigu. Baina gutxienez, bai, jakin dezakegula ontzilean altura, hau espainada eta hau fondua, zabalera, hau da diametro maksimua, kapazidadea eta perfila ere bai. Eta horrekin, horrek balio zaigu, jakiteko, ontzi baten perfila nola dan diseinua jakin dezakegu, kapazidade ere bai, eta guazen beste adibide batzukin konparatzera. Arkeologia da gehien bat, konparazioko lan bat. Hau da, zuk egiten dezun kontestu, testu inguru historiko arkeologiko hori, hortik anatatzen zuzuk pieza batzuk, eta geho jumbiartzea, gertutik hasita aldezun urrutira ino, antzeko tresnak eta artefaktuak eta esak, konparatzen. Eta hola egiten dezu, frantzekin bat azer ikusia, o bestela da, zehozer erabat lokala, edo zehozer internazionala. Ateradan gutxienez beste bi ontzi zeramiko zatiak ere azaldu dira, baina pieza gehienak osatze dute ontzi bakarra. Eta ontzi honekin batera azaltzen dira konzentratuta, oso espazialki oso ondo relazionatuta gizazurrerreak. Eta nola perfil hau ez dugu ezagutzen brontzearuan, nik gutxienez ez dut ezagutzen, bertako kontestuan brontzearoko edo neolitoaroko neolitoko antzeko formarik, eta itxura, kanpotikan daukan itxura lehundu hori, eta pixka temendaka karena moduko inflexio bat, eta hemen beste garren bat, eta gero Espainia eta nahi irutze zait, nahi iritzia da, segurasko, gizazurrekin lotuta baldin bado, segurasko izan daitekela, errautzak gordetzeko urnazunegario bat. Ezurrak ez daude erreta hor utzita eta gero norbaitik zubain zula. Baizik eta ikusten da nola erreta dauden askotan barrutik. Eta temperatura desente fortekin. Hoi jakin daiteke ezurrak kolore gradazio bat izaten du segun ez zubak nuen jotze dion eta ze temperaturekin jotze dion. Ezurrak ezur koloreadaka, horixka xamarra eta gero berotzen dan bezala tostau iten da marroi kolore hartzen du. Gero grisa jartzen da, gero urdina, aldenetzez urdina grisa eta gero beltza. Eta erat kiskaldu egiten denean txuri-txuri gelditzen da. Eta fraktura, haustura oso karakteristikoa dazka, kremazio baten kasua denean. Orduan, arrarua zeren esan dugu leno, trikuarriak balio dutela, gorpuak, hildakoak, hilotzak osorik gelditzeko. Ehorzketa egiteko ez kremazio harrituak. Hemen txezkazue, hau xerezue falange bat, hau da horno bertebra baten zatila, hau da garezur baten zatila, beste horno zati bat, eta hau da zurluze baten zati bat. Gainakoak, hau da horno zati bat, bertebra zati bat, eta olako markak, olako pitzadura trasbesalak, eta deformazioak, eta kolorea eta dena, hau da tipikoa kremazioan kaso gana. Orduan, ontzi zeramikoa, hildako baten ezurrerrekin batera, kremazio bat. Gero, azaldu dan beste pieza oso interesgarria da, hause, hau da, arkulari baten besamoturrekua. Brazal da arkero desatzen jona, o brazelet dase, eta hoi da, arkoak intiratzekuan, askotan soka jotze izu besuan. Eta hoi ikintzeko, jartze da, arrizko plaka bat. Hoiz da bakarrik irten dugu funtzionan dutza, baizik eta baoka bere garrantzia ematen duenez soziala. Jendean horren erakustean balioa jartzean zeho zer. Prestigioko arkularia ez da eozein, baizik eta prestigio pixkate ezagutzuken segurasko. Eta moda hori
ez da hemen bakarrik egiten, Naparroko testuinguru askotan ezagutzen da, Iberiako penintsulan toki askotan ezagutzen da, Frantzian eta Europan zehar ezagutzen da, eta hau bai relazionatu daiteke da, pues, Europan zehar zabaldutzen moda batekin, eta moda horrek ere bere iraupen zehatza izan zuen, justo pues, Eneolito bukaeran eta brontzearoaren hasieran. Orduan ere, ehorzketak egiten ziren, ezan kremazioa egiten. Hau da, testu inguru berdinean dauzkagu moda bat, historia horrearen bukaerian jarri zena, zala kremazioa, bai, baina eskeleno gorpuak enterratu egiten ziren. Gutxinez bi fase nahastuta dauzkagu. Fase nagusia, argigo gelditu zeuna da kremazioarena, baina kremazioa intzanean aurretikan basalden gauzak. Hau da, tumula aurrekoa zen, eta azken tumula, trikuarriaren azken erabilpen hori izan zen kremazio ritu bat jasotzeko. Eta horrek bere garantzia baduka, zeren hemen ez dugu ezagutzen ondo, bakarrik mairu baratzek ezagutzen ditugu, kromletx edo arraspil borobil horiek. Baina egin mugatuta daude ekialdean. Aralarrea iristen dira, baina gehien bat leizarandik Pirinioa aldera, eta Gipuzkoako hemengo partian ez dira ezagutzen. Segur asko pues beste kremazio forma bat ingo zuten, arkutxa txikitan eginda, ozuluan, lurrian zuluak eginda bertan sartu, baina ez ditugu ondo ezagutzen, ba, gizaburua da, kaso berezi bat, non dauzkagu trikuarriaren astapenetik hasitako errito batzuk, eta irautuen dutela, gutxinez, toki hori, zentzu funerario eta simboliko berdinarekin, illa berdinarora. Oandikan ez ditugu karbono amaloko dataziok egin, eta ikusen nahiko genuke, haber, fase horien fetxak eta zehazki, haber, zehazten ditugun. Kremazioa izan daiteke, azken brontzearotik onuntzakoa. Eta berreun, apostu genuke, sortzireun, gatzireun, urte ingurukoa izan daitekela. Baina, oiz apuntatu, porque igual apustu galduko ez. Eta mila eta piko urte lehenago, itezan, beste moda ontako ehorzketak. Eta gainera azaldu dira beste pieza batzuk, baina argazki jaz detekarri, oso pieza txiki-txiki dira, baina dira oso zaugarriak neolito hasierakoak. Osa, materiala ikusita, ba, euskago, 4.300 inguruko piezak, kristoretik 2.000 urte inguruko piezak, eta 800-900 urte inguruko piezak, kristoretik. Hauxe izango litzateke pixkat tumularen planta, eta hauxe izango litzateke marroiez daude ontzi zeramikoan zatiak, izartxoiekin ezur haundinak, ezur pilo bat atera da, baina oso zati txikikin, eta gero urdinez eta beste koloretan, arrizko gauzak. Eta ikusten da, hau da, zutik ikusten zen lauza hori, eta matel guzti hori dago lurkapa baten gainean, baina euske 2 cm lurkapa horren azpilean azaltzen zaigu beste lauza haundi bat. Eta hau ez zian, hasieran zauzkan harriak. Gure interpretazioa zintzen gara aiortan, eta guain ikan mantentzen duguna, tumulua neolituan ere gizala, momentu batian, eskakin batian, erabiltzen utzi zitzaion, ere txizan erori izan gamararen zatiren bat, eta hori nartian, hemen azpiko lauza hori. Hemen guak, onutzaldea, pixkat okertu izan, beste aldekua erabat erori izan, eta denbora pasata gero, egin zituzten harri batzukin rezinto txiki batein, arkutxa txiki batein, eta haren barrenian kremazioko urna hori jarri. Gero gainea etorri zian, sustraiak, aberiak, ez da gitzer, ontzi zeramikoa puskatu, eta gehien bat, kamara berri honen barrenen sakabanatu zian, baina materiala oso ondo konzentratuta eta zen. Mezatire bat, eta zezu, kanpotik, baina normala da, ebiti sustraiak eta ebilak eta aberiak betetik uste belanak. Baina konzentrazio hau da, illazo kampainan atzitu genuen garrantzitsuena. Hau xe da lauza, ikusten da nola harri jau gure aldea torri ja erdi etzan da baula, eta bestia erabat etzan da, erabat erorita. Ikusita
ikusita kremazio horritutan ez dala olako egitura hondirik egiten, eta honek bai badukala trikuarri baten pinta, eta gainera nola aurkitu ditugun neolitoko akularian brazal hori eta neolitoko punta batzuk eta diana, gure interpretazioa da hau zan hasierako trikuarriaren ganbara, ganbara hori erori zan eta behin erorita gainean jarri zan beste arkutxa moduko egitura txiki hori eta bere barrenien urna zinerea joa eta gizazurren bueno, errautzak eta ezurrerreak. Hemen ikusten da, oain eskatu beto, tumuloaren erdian ganbara gelditzen dela eta lare koska hundiak dituela. Eta bueno, aurtengo kanpainako erabaki genuen, ba bueno, hau ondo garbitzea, jakitea, gure asmoa da xatatzea hori jungo naiz. Bueno, bi fase baldin badaude eta fase zaharrena pasata gero hau erori baldin bazan, gure asmoa da estrategiak bi paso ditu, bata bi helburu ditu, bata bueno, jendeak ikusteko eta pixkat zalkultza egiteko, hau zuti jarri, tente ondo jarri, hau altxatu, eta ber, hasierako faseko materialak aurkitzen ditugun. Eta nahi duguna da, utzi tumulua bere jatorrizko moduan itxurarekin, eta gutxinez bi lauza hauek zuti jarri, ganbara zer dan erakusteko. Eta hortako jasi gira, pues, ez baranderan bezala hola eskuz krokiz bat egiten, ez da karta arkeologikoan garai hortan iten zen bezala eskuz oso politia, baina eskuzkoa, baizik eta behar ditu datu zehatzak. Datu zehatzak, talako interpretazio egiteko gaur egunia, ez dira, hogeita bat garren mendean gaude, eta nahi kostatzen zait ordenagailuekin da zaibiltzia, baina gila da ikerketari eta zabalkundeari eman behar zaiola beste ikutxu bat. Eta mendazkazue, pues, bueno, topografo eta Angel, dronekin ibiltzen espezialista hau, eta pasatxo bat eman dugu, dronakin, irudimensiotako modelo bat egiten dugu, ez bakarrik erakusteko, esateko, oh, bida, zenolako bista politia eta zehun bezik, eta horrek balik ezagulako guri ikerketa egiteko. Eta hau da pixkat, bueno, prestatuta naukana. Aurten hasi gira industen, hasi dira gauzak ateatzen, oraindik goiz da, baina pieza interesgarriak ateratzen nahi dira, eta kanpaina bukatzean, pues bueno, egingo dugu beste ekitaldi informal bat, zuen aurrian, pues, ikusten zazuten zen horako pizak ateratzen dira, porque ez dira bat ere txarrak. Eta kontuan izan, bueno, baranderanek material asko aurritu zitula, baina dolmen asko, trikuarri asko, eskalatuta. Eta gu haigea ateatzen bakarrik gizaburuko gauzakin. Osa, gizaburuak daukan garrantzia da alde batetikan kapritxo historikoi. Nola, barean denenek delargo pasazan, eta beida zutzizun, ze altxortxikila utzizun. Bestetik, material kopuruan aldetikan, material dixente ematen da, eta engaina kaliadekoa. Eta sinistuik ez duek, kaliade honekoa. Eta bestetik, ba, megalituan, lehenbiziko diapositiboan ikusi dugula, trikuarria, tumulua eta menirra, bai, neolitiko eta brontzen artekua. Bai, ba, gu iristen geak izeburuako kasuan, neolitiko eta azken brontzearo burdinaruaren hasiera arte. Osa, nola baitere zabaldu iten du espazionen erabilpen funerarioa. Oso leku interesantia da, eta nahi ez duenean, etorri bizitan, porque merezi dupena. Mm-hmm. Eta hoien, galdetu. Bueno, hasi gira aste honetan, gau dako urrengo astea, eta, bueno, gu beti optimista xamarri izaten geha, eta egila da, arkeologian beti sorpresa asko izaten diala. Baina bai, emo gara, pasa dugu aste bete, bilar aste bete beteko dugu, datorren astea badukau, industeko, eta gutxinez lauzak bere jatorrizko posizioan jartzeko, eta hortaz gain, egingo dugu, beste aste beten, miaketak. Sabua eta komentatu eta bera aurkitzen dugu, bakiu gutxiura bera nundan, zeo zer ikusi dugu, eta hortara guaz. Orduan, bueno, lan egingo dugu, helburuak bete arte. Zenet, pues, irugarren asteko egun batzuk hartu behar baldin behar dugu, hartuko ditugu. Elaron batien etortzia baldin badu, etorriko geha. Zer, lan bukatu arte, etorriko geha. Gero, nik uste dut udaletxea, konprobetibioa zen, hori rekostetxea, ez, bat batetik, etzero bateko bat batik behar du.
Bueno, hoy Foru Aldundiak bauka zaharberritze zerbitzu bat, eta gainera ez dut esango derrigorrezkoa denik, baina merezi du irizpide horrekin kontatzea. Hau da, lauzak zuti jartzia modu res batian lortzen baldin badu, ba inorri lata egizeman. Baina ikusten baldin bada, launtza teknikoak, iritzi teknikoak behar dela, hobe espezialista horiekin kontatzia, hain jakingo dute, hobeto, pues, arairi biletan ingenuen bezala. Ez bura, nire zuzet zuluan ekoa dela, gehozutarrik jasutik eusteko. Kontuz, modelua egin, kalkuluak egin, eta jun, arkitekto baten gana, eta behar jakingo, karga nahikoa dan, vertikal da hon, zuzen, otente, onola jarri, eta zelako materialak erabili, hortako. Orduan, gure estrategia izango da, errez ikusten baldin bada, inolako horrizkoi gabe, lauza horiek zuti jartzia badaola eta itxurazko modu batean jartzea, taka. Behar deula, ez hemen zementor pegamentua eta olako behar deula, bueno, ba eske, esku hona daka, bai, baino, eske gauza asko egiten zian leheno, eta guain damutzen geha, jo, nola teatzen dien gauzak, eta hola, hobe iritzi tekniko honekin kontatzea. Gaina administrazioak hola askatzen du. Administrazioak oto atxatzen du, olibietako menikoa, bur guztia olibioekin, batzara, bat eusen bat ditu, benetik amarr urtera, olibioia eta... Bueno... Bat, zein du bia dago. Bai, baina eske... Arrazio guztia ezo, baina askotan... Bai... Zaietu bia da hura... Bai, eske askotan emateu gauzak, baina hasi eta bukatu eta ja betiko geltzen dela, eta ez gauzak ere askotan mantenimentu pixkat behar zaten dute. Eta kasu honetan adibidez, kompromiso bat bago, megalitoak eta zeak, gaineko otiak eta garoak eta olako gauzak mozten bi helburukin, batetikan jendeak hobeto ikusuko olako, eta bestetikan otiak eta azkan sustarrak eta sustraiak eta zeak zuntzitu ditutelako azpilan da ona. Osa da, konservazio neurri bat eta zabalkuntza neurri bat. Eta egia da, guri gustatzen egula, engauzak, hasi eta bukatu egitea, baina kompromiso bate behar dela, eta kasu honetan bakit badaola, horri jarraipen bat emateko demoan zehar. Hau da, belarra moztu, zaindu, lehen ere hitz egin du, nola, iztea merezi duen, porque ganadua sartuko da, ardi bat, txakur txiki bat, sartzen baldima, ez da zapasatzen, baina saldiak zapatzen baldima du oidana, akabo, eta hori da pixkat, mantenimentu pixkat behar duna. Baina ez hori bakarrik, petxezu haute bukatzen bada gizaguruakoa, zaturren urtean bestia komentu duguna zabaldu bari, hori be, industriak eta inbiesan, berdin-berdina. Horrekin lortu bidea, plasentzien, inbertsio honena dala, hori, dolmen bidea hori, jarraitzia hor, zehetsi, etorkizuna hortik anotu. Ez dut esaten turismoa, baina naturaletik, ikustu jente askoa jatera mendia horretara, da, kompromisoa gomia da hori jarretzeko. Planetzia betatzen da polioen industriala egitzea. Hori da polioen industriala. Lehenengo planetxitarra, semia urte, jaio zala hor, semia urtekoa. Hori zein dut, edo? Bai. Horrek eskatzu, kompromisoat, baina ez bakarrik administrazioen aldetikan, gizarten aldetikan ere bai, eta askotan, kasu honetan ez, baina beste adibide ugari daude. Nun jendia jogutea eta gauzak txikitu egiten ditula, muitu egiten ditula, errenderiko kasuan guagia beste tekoarri txiki baten induzten, eta ton-ton bat hilotzea, harri jasotzailean aitea, eta guz zabaldutako tumuluai harri jakentzizki jo harrik eta egin, eta gero bota entezkio. Hoi normala iruditzen zaizu eta, gau, erruda guria kartelik ez degulako jarri, oie, ikusten da zer den eskabazio bat, terrenua ez da, hola, lauki zuzenetan mostutzen bakarrik, eta harrik hori jarrizta da hola ikusten da. Baina, bueno, kasu honetan jendia portatu egin da, eta beste kasutan ez da portatzen. Amistazioak bakarrik izin zeio kulpa guztia bota. Amistazioak ardura hartu behar du, eta hartzen du. Ikerretako galderia. Debegeza konpratu ditzen da, o zeiega kontratu bidezu, katalan batzuerik, orko planifikazio explikau ditzen zehose. Hau da, behin Jesusek amaitxu ostian, eta ez dakit besteren bat galderaren bat eitxia nahi badau, pizkat administrazio aldetikan, zein da gure hartutako kompromesuan berri emotian eko neuk, ez da?
Proiektu honen atzian, Karakate, Irukurutzeta, Elosu, estazio megalitiko hori bultzatu eta sustatzeko, horren atzian hiru administrazio dare. Konkretuki, Elgoibarko udaletxia, Solaluzeko udaletxia eta Bergako udaletxia. Azken finean, hiru udalerrien lurretan aurkitzen delako estazio megalitiko hau, ezta? Hori kontutan eukitza, hiru administrazio horrek koordinazio lanak eitzeko, DBGESa dakau kontratauta, azken finean DBGESak bat dinamizatzen dau itxen diran bilerak eta pizkat enmon beharreko pausuak, eta esan daigun 2017 urtean emoten dugula salto kualitatibo eta kuantitatibo importante bat. Oin artian, hiru udalerrien artean hitzarmen bat zeuan sinatuta, bakoitzak ekarpen ekonomiko bat eitxe zeban, eta azkenengo urtietan bat pausuak emon dira. Ekarpen ekonomiko hori aurtengo urtean asko igo da. Eta adibidez, Soraluzek 2500 euro ipintzetikan, 10.000 euro ipintzerako salto kualitatibua o kuantitatibua egin dau. Guretako Soraluze moduan eta Soraluzeko udaletxian dako proiektu estrategiko bat da, hau, eta nik uste dut aurten proiektu oneri buelta nabarmen importante bat emongo jakola. Ez bakarrik indiran induzketak medio gizaburuagan eta Jesus ekondo azaldu daen moduan urtetzen dabiz elementuak, eta benetan, eskertzekoa da bere garaian Barandiaranek induzketa lanak eseitxia, zeren eta horren ondorioz, oin hori gaur egunean hau altxorrau dakau, ezta? Baina guztionen atzian, klaro, guztioni bilbide bat o nexo bat emoteko kontratau da enpresa bat, enpresa katalana bat, estoa deritzona, eta enpresa honen bitxartez egin dugu interpretazio eta komunikazio plan bat. Plan hori oinarritzat hartuta, 2017 urtean burutuko dira ekintza desberdinak. Burutuko diren ekintza desberdinen artean izango da, bat, folleto barri bat etarako da, porque azken finean dakaun proiektu aia sartuta gelditxu jaku, eta hori eguneratzia. Interpretazio plan eta komunikazio hortan oinarritxuta, aurreko domekan martxan ipini ziren bizita gidatuak burutuko dira aurtengo urtean. Urrengo bizita gidatua uztailak 2an izango da, igandietan izaten dira, eta goizeko 10:30 Karakateko parkinean batzen da jendia, eta gero burutzen da bizita gidatua. Hortarako, Begibistan enpresa kontratauta dao, bizita gidatu honen berri emateko. Eta azkena aurreko domekan, 26 pertsonak parte hartu zeban, Geube bertan izan ginean, interesantia izan zen, eta bereziki guri inporta jakuna da, kanpotik pizkat jentia etortzia, ezagute izan ibilbide guztia, eta poliki-poliki, hori esaten den moduan, aber zabaltzen doian, eta indarra hartzen. Beti be, masifikazioak ekidin da, pausuak emotian nahi dira, baina poliki-poliki. Bestalde be, urte amaierara begira, hiru dimentsiotan, Arribiribiletako menirra, Gizaburuagako trikuarria eta keixeta egia egoko trikuarrian hiru dimentsiotako elementuaren errepresentazio bat egingo da. Orduan jentiape ikusi deixan, virtualki ze dauan, ez? Porque askotan esaten da dolmenen ibilbidea, baina ez da bizualki gauza asko ikusten, eta behin Gizaburuagako induzketa lanak bukatu ondoren, eta hori rekonstruzioa eitzen bau, eta hori da aurtengo ekintzetako bat, behintzat jentia beste elementu bat ikusteko aukera eukiko dau. Eta gero, bizitagiatuak, folleto barri bat, interpretazio eta komunikazio plan bat, eta horrek dira, esan digun, 2017 urtean martxan ipiniko diran ekintza. Ja, buelta nabarbe bat emongo jako proiektuari. Eta guzti hau, Gizaburuagako induzketak posible izan dira, Soraluzeko udaletxiak, azken finean, Gizaburuaga, Soraluzeko udaletxeko herriko lurretan dauanez, udalak lehenengo lursaia mendigainari dagokionez, Gizaburuagako
gune hau erosi zeban. Udalan aldetikan gure asmua da, poliki-poliki, Karakate, Irukurutzeta, Solaluzeko udalerriko lurrak diranak, erosten joatia, lehenengo erosketa einda gizaburuakua, eta benetan ba, ikusten da, armatu daula, porque azken finean, ba, bueno, kontutan eukibio, mendilerro guztia esku pribatuetan dauala, eta udalan asmua da esku publikoetara pasatzia, eta aukeria badakau, ba, alako dolmen bat dauan lursai erostia, ba, ondiok interes gehiagokin. Poliki-poliki ja, 33.000 metro karratuko lursaia erosi da, 2016 urtetikan onarte, eta aurten be, ba, negoziatzen gare beste lursai jabiekin, ba, poliki-poliki, ba, hori puzli hori Karakateko mendigainetikan Irukurutzeta bitxartian, mendigaina erosten joatia. Eta pizkat hori izango da administrazio aldetikan sinisten duen proiektu bat da, bultzatzen duena, eta aurten esan duten moduan, ba, benetan, buelta importante bat emotekotan gabiltza. Eta Jesusek ondo esan dabe moduan, behin induzketa lanak amaitu ostian, aurkitu danan berri, erakusketa berri, o beste hitzaldi bat antolatuko dugu, ba, herritxarrak ezagutu deixen, ba, ze altxor dakaun mendiganean, porque, bat, biztaldetik, zoragarri xa da, ikustia besterik ez dau, ikuspegi inguru giro aldetipe bai, eta oin, ba, dakau elemento megalitiko eta trikuarre honek, orduan, ba, bueno, biribiltzen goiaz, mendigain hori, ba, balioan jartzeko elementu guztiak. Eta, bueno, buru belarri gabiltza horra, eta jarraitzuko, zeles, ba, bat eromatek ez dakit, zehosek galdetzia nahi badu espresuki, ba, ointxe dakaukera. Botatzen, lehen komentu duzu, bi urtean astartu zituela balenderenek eta horrek 16 elementu horrek. Da zin zen, udako kampainak o hile betiak ziar, esaten diot, ez da pizkat bizkorregi, dinot, o bueno, metodologia ondo, zehatza, ona, bueno, ana... Bueno, gara hartako metodologia egokia zen, kontuan izan, ezin gira baina ziola fallokateatzen da. Ez baino, gure lankide asko esaten dute, eta gure askotan damutze gara. Etzun ba, apaiz horregutxiko, pakian hoi, apena, ni beste nola bat egingo nuke. Bale, baino guk dakiguna ari esker da. Arek, asmatu itezun, gauz batzutan, eta beste batzutan ez. Eta haren datu horrenatik, atatze du ikasketa, eta haren akatzetatik atatzen du ikasketa. Baranderanek, pues, gu gabiltzareti galdera batzu erantzunen bila. Garai hartan, Baranderan hasi zanean, eski galdera zan, dana. Zer dao, tanolakua, tanoizkua. Orduan, beak, galdera horri, erantzun emateko, hasi zan ikerketa. Arek utzitako datuetan oinarrituta, guekea detalia handiagoko galderak egiten eta informazio zehatzagoa behar dugu. Orduan, guk gauzak galdera fina hauek egiten ditugu, ikerketa eta azterketa fina hauek egiten ditugu, baina aregindako lanan gainean. Orduan ez zion karbono amalauko dataziorik, baina hala ere juten zen, bai pikotxe egin, basarritar pare bat hartu, pikatxo egin gunda, beha galbaiatikan hartzen, baina lepoko ale txikiak bilatzen zituen. Ez zituen, marrazkiak ez zituen ondoiten, ez zaukan iru dimensioko modeloa egiteko tresnek, karo? Eta karbono mola honetan dagoa dikan, ez zen dimentatuta, karo? Eta gara jortan uste zen, kromainan, evoluzionatu indeula, ordu ezke hostik, baina ari esker, beste da zen hartzen. Nik paso urtea dago nintzen, egun batzu ezuekin, eta ikusten dut gizaburua bera bakarri zenbat denpora kostatzen da, bi urtean izituela da, zelan duzu, ez? Bi urteko... Bi urako kampainan. Baina, oin berri do, ikutu izkio berri do, mateixak gehiago diritu mozan, igual, ez? Bueno. Arek bi urtean din badao, ba... Kau, eske gure gaina otxuta gaude, kondarrak eta apurrak jaten. Garo, hori da. Karo. Jesús, ¿se presupuesto diruz, costada, beste urtekoa, eta ondua?
Ba, interesante baizut. Aurrekontuan asuntan ni ez nesartu, baina gutxura bera ez daiz emat, 10.000 eta 8.000 o antzeko sozer. Kampaina hauketzeko gutxura bera, 10.000 euro. 10.000, 10.000. Bai, kampaina hauketzeko. Bakoitzeko. Bakoitzeko, oza, 10.000 euro bukatzia dizagurua. Ba, bide ramasei, dire hori, Eusko Jaurlaritzari da mundial izkatu bera. Zerzik ingia die, ba, bueno. Javier, kriterio horrekin bila intensidade horretan, baskatu bila dundiari, ba. Javier, bai beti. Araban, txundu, araba ardian da, eta marmil euroko zea doke, eh? Javier eta Julian, udaletxeak ipintzen daben diru ekarpenaz aparte, Eusko Jaurlaritzako kultura eta bai Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura departamentuak be finantziatzen dabe, indako lanak. Baina gitzura bera hori dana hori ziteko, amase bidera marmila, eta kontura gori. Ez que Ramon kriterioa da, ontsi ditzen dira mirak zala da mila dira gauza. Baina, hemen ikan garrota marrute izango dabe, joda, aquellos que hacen artizio con una txorra gure etxik. Bueno, gu oina aigea pixkat eturrizen nahi behira, eta egitean beldurti xamarra nahezela, olotxati ja, gauz horietako. Nahi zait guztatzen nola, hankasartzi eta nahiz Tapia Sagarna, segurola. Segurola. Piano, piano. Nahi gauza, bai, baina esan nahi, Xabier, bilatu bezu beste bat, askarro egingo izuna. Eta egual, inkluso beto. Baina kontuz, porque asuntua da, zema dirudo, nik ez gaude krisi batian, minbizian kontrako bakuna bilatzea baldin bada prioridadea, bakun horrea, na. Eta ni profesionala naiz, eta nik ez dut hau hobi bezala hartzen, baina bakit administrazioak bere lehentasunak baditula. Aldan neurrian, egin dezaken, ekarpen guztia ongi etorri ja izango da, baino baliabide guztia helburuak alakoak izango dira. Orduan, hasiera batean tumulua zala, eta gaina pinta txarreko, oso pinta txarreko tumulua zala, bueno, kanpaina batean hau garbitu ingo dago. Joder, sorpresia. Taka, baina, ez aldezu bukote gara, eske badau. Eta eskerrak, udala tartian sartu dela, eta onartu dela, bigarren kanpaina bat egitea. Porque uste genuna, espero genezak gena baino, askoz bado. Eta, bueno. Ibarre dut dago. Emiar dena, txuen, lehenua komentatu dizut. Hoi da, arzuak esan dako zea bat eta asko guztetzetena, esaldi bat. Zientziak ez ditu erantzunak bilatzen. Zientziak inbiar duena da, galderak modu egokian plantatu behar ditu. Orduan, helburua da galdera. Zein da asmua, ez hau balioan jartzeko. Zer da gutxieneko beharrezkoa, hoi balioan jarri izateko. Ezautu, zebat, erabat, analizi, merkatuan egin daitezken, laborategi guztietan, analiziak egin, honela, bueno, zema da gazuta, orduan ez zerrez. Lo perfecto enemigo, lo bueno. Hasi gaitezen, zer da egin dezakuna, planteatu, baina razionala izan, eta ni optimista, ni oso pesimista. Arrazoizko zeo zer bilatu, eta bueno, diru honekin zeitia, bado, beida, holako plana. Egingo du, venga, pumba, bila, komprometxitua, bat adibu jartzen, eta bestia, aldun oberen egiten. Pun, eta emaitzak ez dira bat ere kaskarrak, zumbakizun bezala. Igarra duta, obeta 2.000 biztanle. Ega da duta, ama 2.000, da planetxi da 1.000. Guztira, berroita la 1.000, zema dirula, zatitu, ama 1.000 biztanle, zega zela euro apes. O erdisa, 0,50. Futbola ikendu? Hoxe, adibidez. Da ez datoste bakarrik erri horretakoak, elgoi barkuak, azkoetxikoak, bizkaitxarrak, ibuzkakoak, hori eskatzen dira, zer 1.000 euro. Arase? Javier, piano. Nik uste dut pausuak emoten goia zela, Bai, baina pausuak... Baina ikustezu pixkat, arkeologia ez da bakarrik olak mendilaneko aurkikuntzekin bakarrik egiten. Ego laborotiko lana badao eta azterketa analizik eta nahi. Baina sorpresak izate dira beti, eta gaina,
lan ontatik bizitzea oso zaila da. Eta urte osoan zehar jatea, buf, erdi imposible. Txoin. Bueno, galderen dezu utzi. Laga maiten, bai. Erantzuten. Beti zatia sorpresak. Eta horregatik gabiltza arkeologustik lan ontan. Gusten zaigulako. Saltxe gusten zaigu, beti, oza, ez dituzu bi aztarnatei berdin txuak eskatuko inoiz. Bakoitzak bere problema ditu, bere markatu hitza putadak eta bez zorionak. Horrexea da, engantzatu ikeuna. Horre ez esan nahi du, ba, ezin dezula prebizio zehatz, era, ateko zehaztasunekin prebizio on batein. Gutxi gora bera, bai, eta esperientzak amatezu, hoi. Hoi, atakoa hola, tala, baina beti sorpresak izatea, bestela, ez liuk gustatuko. Baina, bueno, jungaitu zen pausoka, pausos paso, taka hauin, helburua bete, taka, joe, uste baino... Gaztia, gero eta gutxi. Gero eta gutxi jo. Ikusiko zue, eta tranquil, Ez, baina, bueno, jun pixkat errealitate arkeologiko hori nolakoan ikusten, eta emaitza horien gainean aukerak presentatu. Aukerak presentatu, eta, bueno, zen montatuko dugu Hollywood, o tienda kampaina bat, edo erdibideko zer, bueno, zentzu dira emaitzak, egoera estenaio berri horren gainean, zabaldu aukerak, eta erabaki. Erabaki, tukatzen zaio, administrazioai, teknikariei, gaian adituei eta gizartire. Gu gauden, atxoginea behira, hor baola, otia da, hori bizkarro. Seguro hor baola, zorzegoen, arritxu indizkia. Zitxik, arritxu indizkia, nik esan doztanean, uda asko dauk hemen. Eta hago zerien, gibon txiki horretan, haizik, ura, eta bai, zerien, atxogin hostian, ura asko dauk. Obra egiteko, jentien hor numetxe nion gertzen hori. Hano pentsa guen, iruia inguruan ibiruko zala. Baina horrek epsikatu dutza, ahalutza, baina bizkarro horretan nion behar. Hori, orte zaila hori, eta ondo garbitzu izkio eta behiratu izkio, ahian hor, zehoz egiten zala. Baina zin da... Segura pauso batean. Baina, Julia, baina aigera. Lego horkene induzketa kapanien genuen, eta gero, azte beteko, egun batzotako, miaketak. Aurten ebe, bi azteko. Aber, luztatuko egin, garrizbukatuko duna. Induzketa kampaina eta gero miaketa kampaina ere bai. Ezin dugu terreno guztia miatu. Ez, klaro. Ondila da, eta gure demoa behar dugu, eta askotan, segimentu arkeologikoa eta zaiten ditugunean obretan eta olako, miaketa egitean, aurkitzen balde mehazu, segur badola. Aurkituzako, baina ez badezu aurkitzen, horrek ez du esan nahi, ez da honik. Ez dezula asmatu, igual aldameneko metruan izango ezu. Asentamientoa betxeko tokiz gutxitu horrek, mendi horrek. Konpedir dinero. Bai, hori hola da, hori da. Se ha gastado en ese monte 12.000 euros en la revilleta. 20.000 en Gizagoloa, pues calcula el 16 cuánto sale. Eso hay que pedir, esos son datos reales. No estoy inventando nada. Es. Luego, ¿quién va a venir a trabajar? Seguramente yo no, pero el hijo de alguno, ya vendrá alguno. Bai, baina guazen kasu, mana. Dabiltza, bai. Bueno, oain, momentu hortan dabiltza iru. Hau bilak eta beste bat. Donostiko bat. Bueno, jende gehiago jarri harremanetan nekin. Bueno, jarri zan presa horrikoen zanean, kontaktuako telefono zenbaki bat eta korreo personalare bai. Eta nekin nahi duenak, nekin jarri... Bueno, egin... Ez, baina berroi entzako tokik ez dago ere. Osa, esan dut niz, euro lan ez dela, eta nahi dela poliki askotane, aloskontane, bolonte jo, nervioso jartzei dira, eta venga, guazan hemen atxurra jartzea, eta txe, poliki. Eta badaude beste bi, Ibartar, nahekin kontaktuan jarri dienak, baina, bueno, oza, guk nola joten gian guizian goiz, ba, oik ezin dute, eta, bueno, eta esan diet, egunen batean, egun batzutan, manu, berandu xe otorko ala, eta, arekin hitz egin, beha jasokitura, eta hil jo. Oso ondo. Baina...
Bueno, besterik ez bada, eskerrak emotia, Jesuseri, emandako azalpenegatik, eta, bueno, oin irrekitan gelditzen gera, aurtengo kanpaina maitu, eta zeintzuk diran emaitzoiek, eta emaitzorren berri, kanpaina maitutakoan, ba, berriz ere antolatuko dugu beste hitzaldi bat, eta, bueno, haber, herritarren artean pizkat ikusmenean gehiago sortzen den, porque... Poliki poliki, Javier, bai, bai. Claro. Bai, baina gure ardura da bai, hau guztia erakargarria egitea, No, nik deitzet, hola, galtza zikinak jantzita datorren tipo txiki bat ez da ginengoa, Donosti aldekoa eta gaina bueno. Eta ezerta itxusi xamarra eta ja, rollo botatzea, bo, ba, nahi joz partidua ikusten gelditzea. Hauxe, asunta. Eta...